Lur eta Amets. Hau bai! Abentura! Amets, zatoz, hemendik da. Baina Lur, beldur naiz. Lasai, amonaren kanbaran gaude. Baina dena ilun dago. Horregatik ekarri ditugu linternak. Zu aurretik. Bale, ba. Ui, zenbat gauza. Ara. Ui, hor zerbait ikusten dut. Non. Para, hemen zerbait dago. Ai, Amets, aztokia utza zara zapatilare atera didazu eta. Ui, Ara, gure txikitako zaldia da. Lasai, horrek ez dizu oska egingo. Guazen hemendik. Ez,